Chirac est présent aujourd'hui, évidemment, puisque le Front National est un parti fasciste, c'est un parti qui stigmatise, qui distille la haine, le rejet de l'autre, des valeurs que nous rejetons bien évidemment aux Pays Basques et pour lesquelles, contre lesquelles nous luttons de manière quotidienne. Populazioaren areta deitzeko fronte nazionalak zabaltzen dituen ideiak abondure kontrakoak dira, diskriminatu guztien stigmatizazioa areagotzen dute, guk defendiatzen ditugu, Europaren kontra da, gu Europaren alde gira, Euskal Herriaren kontra da, gu Euskal Herriaren alde gira, gauza guztiek behesten gaituzte fronte nazionala eta Euskal Herriak, Euskal Herria bai defendiatzen dituen ideien artean. Orduan hor gira, ozenkia adierazteko, fasismo mota hori ez dela Euskal Herritik pasatuko eta beti atxabaren gaituztela beren bide aintzinean, oztoko eta